Bueno, oin etor da teiztela, Iñaki Itxeide, Xavier Azpiazu Ozinalde, Alberto, Xavier Aldalur Alberdi, eta Javier Zurupe Zuleika. Ixo haitezela, favorez. Eta hemendek, opa Alzariña. Opa. Saga bisa. Ola.
opa beharrean. Horen 9 urte izango dira hurrean. Euskaldun mendizaleak arazo denen aurrean. Ikurriña jarri zuten munduaren gailurrean. Horere! Oi, Maixa! Mendi arriskuz betea izan arren Everesta. Aurretik beren bideak ederki zituzten presta. Euskaldun mendizaleak hausteko mendirik ez da. Zen artean hausteko mendirik ez da. Lehenengo Everestera gero joan ziran kabira. Handik ere pozik eta garaie etorri dira. Sinistu ezin batzuk esandakoak badira. Ertxiki hartan denak aldauden gora begira. Oba, hapa elortza! Sortu ginalako goiko malde maitaleak. Mendietako gailurta hauen ganako bideak. Edo non uzten ditugu izandako seinaleak. Gora mendiko kirola ta gora mendizaleak. Oba! Alza! Askoitiko herrire ingo deu pisite, askoitiko herrire ingo deu pisite, bertako auzo bati begire jarrite, ai hoiene begire jarrite, oletaren azpiten daukegu martike. Oba! Hainbat trikitilari emanak dizkigu, Euskal Herri osoa da horren testigu, ai hoiene da horren testigu, auzo txikia baina zabala zaitugu. Alza, oba! Dutzainaren soinuan orkestua ditu, Montxeko zukaldean tristurak argitu, ai hoiene tristurak argitu, dantzari onak eta harinak baditu. Aba! Urtean 3 aldiz festak antolatzen, auzotarrak horretan dira jalegintzen, ai hoiene dira jalegintzen, erromeri ederra jendea zerbitzen.